Ara non gauden berriro hemen eguzkia osten du baino lehen. Ongi etorria, txapela. Eskerrik asko. Nintxe gaude Durangon, zure ingurutik ez oso urruti ez, bertan esango genuke, Durangon bertan. Bueno, horrek urtearen amaieran, egitasmoa aurkeztu eta promozionatu eta gero, 2023an zuzeneko emanaldiei ekingo diozue, Anonimen Popular. Musika elektronikoa edo genezake dela funtsan proposamenean dagoen musika edo estiloa. Eta nola ez, Rafa Rueda ere aipatu behar dugu, ze beak lagundu dizu diskoa ontzen edo. Eta diskoa entzuten gabiltzanok badaukagu halako jakin mina ez, nolako ikuskizuna edo kontzertua ez dakitze hitz erabili behar da, nolako zera prestatzen zabiltzate? Ikuskizuna hobeto. Bueno, egia da, kantak entzun da, jentearen galdera nagusia edo jente guztiaren galdera ez, errepikatuena, hoize dela ez da, eta hau zuzenean zelan egingo duzu ez da. Segia da, musika elektronikoa gaur egun, estilo oso diferentetan garatu daiteke eta ez da garai baten kasik dantzarako musika elektronikoa bakarrik ez, ulertzen zan hori, nahiz da horrelako piezaren bat ere badaukagun tartean ez da. Bai Rafak ordenagailuarekin egin du lan eta elektronikarekin egin du lan, instrumentu organiko batzuk ere badaude, baina baliabide hori asko erabili dugu. Eta galderara zehatzago etorrita, ikuskizun deituko geniokain justu kontzertu formatua eskenukelako bere horretan egin gura, azkenean guzti honen benetako funtza eta mamia eta eduki nagusia bertso sortak dira, hitzari eman nahi diogu zentralidadea, eta horretarako bertso musikatuak baldin badira ere, eszenaratzerako orduan, batetik bi musikari eduko ditute lagun, Rafa Rueda bera eta Álvaro Olaetxea, biak hainbat gailurekin, tartean elektronikoak eta bestelako instrumentuak ere bai, eta eszenifikazioari begira ari gara lanean Oier Zúñiga antzerkilari eta antzerki zuzendariarekin ez da. Apur bat, derrigortuta gaudelako geure formatua bilatzera, ez da. Ez du esango formatu berri bat asmatzera, baina bai geure formatua bilatzera. Zergatik, nahiz da, segurazki, hemendik hilabete batutara hori ere egin dezakegun, ez duelako nahi musika kontzertu bat egin eta musika kontzertu moduan ulertu dadin. Orduan eszenaratzerako orduan, argiztapenen aldetik ere gehiago izango da giroak sortzea, argiak asko mugitzea baino adibidez, proiekzioak erabiliko ditugu, batzuk YouTubeen erabilitugunak, ez denak, beste kasuren batzutan berritu batzuekin baita ere. Eta gero bai kantu horiek eszenatzerakoan eta baita kantuen arteko pasarteak eta pixka bat ari bat sortzerakoan ere, antzerki munduko errekursoak erabiliko ditugu. Honek ez du esan nahi antzestu egingo dugunik, baina bai antzerki munduko errekursoak erabiliko ditugula, beti hitz eta mezu horien mesedetan eta diskoa osatzen duten piezak bizkarrezur nagusia izan da ere, hori osatuko da tokian tokirako edo garaian garaiko bertso jarriekin, bertsioren bat edo besterekin, eta osotasun horretan helburua delako Anonimen Popularreko bertsoetan oso nitik, ez zehazki nitaz, baina oso nitik kontatzen den eta esaten diren horiek denak partekatzea beste ni batzuekin eta ordu beteko gu bat edo gu batzu behintzat sortzea. Orain gogoratzen dut, guta erraken zuko antzerkirako doai hori pixkat garatu zenuela, ez? Goatzen dut Juan Carlos Pérezek idazitako itoitzeko kanturen zateaten umeak aipatzen zenitula umeak eta hanka moitzen dula, ez? Gainean zenitula edo. Antzerkirako igual esate asko da, baina pixka bat gestikulatzen ikasi genuen bai. Oraingoan egia da gero badaudela, ez dakit, 3-4 pieza nahiko dantzagarriak direnak ere, eta eskatuko didatenak apurra sueltoago ibiltzea eta hortan ere ari gara.
nik edamak ezkit egun batzuk, bada morroi bat, hori abestuz ez, koristak hor bere lan garrantzitsua egin zuten ere. Volumen altuan eta zutik ikusteko moduko ikuskizun bat iruditzen zain niri, baina ezakit zuek buruan beste zelakori daukazuen. Lehenengo aldikada honetan antzokietan izango da eta printzipioz jesarrita, orain. Bada morroi baten edo besteren baten norbaiten nahi baldin badu zutituta dantza egin, guk seguru eskertu egingo dugula, ezta. Eta bueno, lehen esan dakoa, ez dugu baztertzen bigarren aldikada baten formatua bestelakoa izatea eta jendea zutik egon ahal izatea eta garagarro batekin eskuan eta gerrian mugituz, ezta. Zuk aipatu duzu hitzari zentralidadea eman izan diotela eta horriz jario luzeak egoki txertatzeko nolabait musika estilo bat erabili duzu, ez? Ezakit hip-hop eta estilo zabal horien artetik ere baduzuen musika proposamenak. Ezakit Jostunen izkera erabiltzea zu izan zaren modista, Rafa, Jostuna, ze paper jokatu du bakoitzak musikaren aukeraketan, Bai, bueno, hau ere apurat hitzetatik hasten da, ezta? Nik bai neukalako garbi, bertso sortak izatea nahi nuela, aurreko antzeko esperientzi batzutan, Zazpi eskale edo gutarrak bera, bueno, beti egon da kantu popen eredura, bertsoak eramateko jokera bat edo, ezta? Pixkat estribilloa eta estrofa eta kantua ez luzegi egitea eta bar, ezta? Oraingoan nahi nuen alde horretatik nahiko radikala izatea eta bertso jarriak izatea eta hala dira, ezta? 8, 9 bertsotako sortak edo 20 koplatako sortak eta bar. Eta orduan hitzetan bertan bilatzea ez estribilloak, baina bai errepikapen jokoak eta bar. Badaude esaldi berberarekin amaitzen diren sortak, edo esaldi berberaren aldaera diferenteekin, bat gehiago adibidez, ez? Bai, hori bat gehiago. Bueno, ja hasieratik bazegoen intentzio hori eta horretaz Rafarekin ere garbi hitz egin nuen, ezta? Eskindoa zela ohiko edo kantu pop kanonikoak egitera eta alde horretatik libre sentitzeko bera ere, eta ez kezkatzeko gehiegi kantuak luzeak iruditzen bazitzaizkion berari eta bar. Eta gero bai egia da, Rafak lana handia egin duela baldintza horiekin, berez korritzen duten kantuak egiten, ez da, kantu moduan ere funtzionatzen dutenak, derrigor une oro hitzaria egon beharrik barik ere, eta horrekin oso eskertuta eta oso pozinago bere lanarekin, eta estiloei dagokionez, Rafaren eskua dago hor gehien bat, baina egia da lehenengo egunean beraren gana joan nintzenean, nik Euskala irizpide batzu nahiko garbi, ezta. Nahi nuela zerbait berria egitea, ordura arte, ez, nik aurreko esperientzi batzutan egin bakoa, eta iruditzen zitzaidala baita ere oso garai egokiak direla, jolasteko eta buruz zabal jokatzeko, ezta. Uste dut euskal kultur munduan badagoela, horretatik desente azkenengo urtetan. Uste dut baita ere, pandemiak egin duela halako sartada bat aurrez gauzak egiteko ustezko molde egokitik, ez? Ja, bestelako irekiera batera, eta esango nuke gainera, igual da nagusiki ezagutzen dituenak direlako, baina bai bertso munduan eta bai musika munduan oso nabarmena dela pandemia aurre eta pandemia osteko alde hori. Eta horretan ere, guk ere libre jokatu genezakela, gainera hori eskalelako musika talde bat, eta bertsoak musikatzerakoan ere beti nahiko modu zabalean jokatu izan dugulako. Eta horretaz gain, nik azken urtetan entzun dituen referentzi batzuk ere partekatu nituen Rafarekin, gehienak ezagutzen zituen noski. Horra hasi ginen, horrekin hasi ginen bidea egiten, eta nik uste dut estilo aldetik igual, melodia edo ritmo aldetik eta badagoela variedade, baina egia da gero badagoela sonoridade. Ez dakit, musika modernoa deitzen zaion horren bueltako sonoridade. Eta lortu duzue kantuen bitartez hunkitzea, baita dantzarako gogoa piztea eta dioz nahi Anonim Popular lehenengo kolpean entzun eta bigarrengoan ere
Niri Inigo Muguruza etorretze zaite burura eta irudikatzen dut zuen kantua entzun da gitarra berehala hartu eta zuen kantuaren gainean, ez? Plazerra handi balitzake, plazerra handi gainera, bueno. Baduka Jose Ripiauren kutsu bat eta kantuan esaten dana eta nola esaten dan ere badauka nire uste hori sentitu nuen nik. Bueno, hori niretza ja laudorio bada bere horretan, ze, bueno, Inigo tipo ezin maitagarriagoa, oso alaia eta bertsozalea. Nik azkenengo 2 urtetan zoritxarrez hil aurretik Moskuko jaietan gubertzotara joan dan lehenengo lerroan ikusten nuen eta alabarekin eta bueno, ondo ekarria dago eta nik ere irudikatu dezaket bai gitarrarekin ondoan kantu horretan. Zureak esanez niri buruz kantari zabiltzara sentitu nik, diskoko esaldi bada. Konexioa bakantasun horretatik lotu nahi izan duzu. Bai, hemen ere desente filosofatu daiteke ezta, baina uste dute garai eta giro batean bizi garena batetik individua eta kolektiboaren arteko ez dut esango ja haustura bat, baizik eta eratze berri batzuen premian gaudena eta... Ez zokara zer ikusi individualismoarekin, joera batekin, baizik da ni nun kokatzen naizen taldean, ez? Bai, eta gainera, ez dakit, ziurtasun batzuk urtu ziren, ja esango nuke, beste batzuk ere horrez, sortu guran edo gabiltza eta ariketa zintzoena iruditzen zitzaidan nitik kantatzea eta berriz diotez zehazki nitaz, nahiz eta kasu batzuetan oso gauza autobiografikoak esan, baina nitik kantatzea ariketa zintzoa delako kokatzeko hainbat gairen aurrean eta egunerokotasunaren eta gure ingurune gertuaren zein munduaren aurrean. Ez da gainera beste sarrerako beste tarte baten, aipatu duzun esaldi hori bera esaten den, beste parte baten esaten du baita ere ez du nahi neure utxik mozorrotu taldez, ez neure zomorroan bilatzeri babes, eta uste dut horrek ere esplikatzen duela apur bat, ez da, askotan esan izan dugulako oso erreza da haiei buruz hitz egitea, ez, guri buruz hitz egin beharrean, baina batzuetan guri buruz hitz egitea bera ere bada babes eremu bat, gu horretan norberaren burua ere diluitzeko eta norberaren ardurak eta kargak pixka bat taldean urtzeko, ezta? Eta kasu honetan, ez da hasieratik pentsatutako zerbait, horrela ateratakoa da, pilatzen joan zitzaizkidan bertso gehienak 2021ko udaberrian idatziak dira, edo behintzat nahiz gero asko aldatu diren, eta horraztu eta hori dena. Badira oraindik pandemia garaian eta fisikoki ere nahiko isolatuak geunden garaian idatziak, eta aurretik persegitzen ninduten gaiak zeuden, hilabete horietako gogoetak, eta geroko sorte batzuk ere badaude, baina bai bada norberetik esatea, hori bai, behin ja argitaratzen duzunean eta jendeari kantatzen hasten zarenean, beste batzuei ere balioko dielakoan eta Pentsatzen dut jende asko sentitu duela hori, ez? Esan dit, batek baino gehiago, uste dute gero noski, ez da. Ea zu coachi izango dut ezare. Coach gehiagi da, coachanu beharko nuke, behar izatekotan. Ez, baina, normala da, 50erantza, edo 50etan gauden euskaldun, zuri, ziz, heterook, batez ere, ez, partekatze hau eta esan didaten gehienak, halakoak zarete, ez da, ez denak. Baina, interesgarria da baita ere jakitea, ez dakit, gazte batek, edo emakume batek, edo bestelako ezaugarria dauzkan, ez dakit, euskaraz dakien emigrante batek, edo nire adineko homosexual batek, zer sentituko luken, ez da, egia da, azkenan nitik idatzi dudan horretan, noski nire ezaugarrietatik idatzi duela, eta parte generazional bat esango nuke badagoela nahiko nabarmena. Nitasunak eta tasunak, eriak eta bestelakoak, ez?
Bada morroi bat letraren hasierako deskripzio garapen horrek nein narama nolabait gizon arruntaren koplak leteren horretara, baina lehenik eta nor da morroi hori? Bada morroi bat. Morroi hori... Kantu entzunez duenarentzat. Ni ere, ba naiz. Bueno, kantu horrek ironikoki uste dut deskribatzen duela batetik gutako desenteren egunerokotasuna, eta sakonean hitz egin nahi du geure baitan garen eta geure baitatik kanpora egunerokotasunean jokatu behar izaten ditugun pertsonaien arteko distantziari buruz, ez da, mamia dauka, kantu batzuk tonu aldetik serioagoak eta solemneagoak dira, eta beste batzuetan badago ironia handia, eta ironia daukatenetan ere ez du esan nahi fondoan ez dagoenik mamirik. Ez da, orduan, morroi hori da, bai, gaur egungo gizon arruntasko, eta bueno, kasu horretan uste dut emakume edo ez bitarrasko ere izan daitezkela. Ez da, 21. mende honetako gure egunerokotasunaren, eta lehen esan dago, ez da, geure baitan garenaren, eta geure baitetik kanpora izatera kondenatuta gaudenaren arteko amildegi hori. Baude pertsona maitagarriak Twitterren hater hutsak direnak ere, ez? Bai, ezagutu nituen, garai baten desente, gehiago ibiltzen nintzen Twitterren. Twitterra eduki dut hain zuzen ere, aipatzen da, noski kantu horretan Twitter besteak beste. 2 urtetan hortik kanpo naiz, eta oso faltan ondo. bota zintugun. Ba, nik ez. Begira, norbaiti irakurri nion gainera, jende askok egiten du, ez da, atera, zerretu, sartu berriz, eta... Utzi egiten dut. Ni lasai egon naiz. Ezer esan gabe. Baita ere, baina utzi egiten dut, eta handik hilabetera bueltatu, eta bat emate irakurri nion bueltatu zela, nola zan, ikusi zuelako Twitter etzela leku hobea bera gabe, ez da? Gure mundu txoko norbait da? Bai, ez dakit nork, ez dakit esaldi horrela zehazki, baina, bueno, alako bat zen, ez da, bueno, utzi nuen, baina bueltatzen naiz, konturatu naiz Twitter ez dela hobea nik gabe. Eta nik pentsatu nuen izan zen, Twitter ez da izango hobea edo txarragoa nik gabe, baina ni hobea naiz Twitter gabe, hori bai. Baina kantu bat baino getan artista ezberdinek guain Twitter aipatzen dute, Twitterrek molatzen ez duenean, baina garai batean molatu zuen, ez? Asko. Bai, eta ni ere Twitterren oso gustora ibilitakoa naiz, ez? Etzenean hain publikoa esango nuke, jolas gehiago zegoenean, eta ja urte desenteri buruz Bai, 10 urte, igual. Bai. Baina, bueno, aipatzen dira, ez? Baita ere autobomboak koatxeak eta abar, ez da, bueno, gehiago da, bueno, bizigaren mundu honen, beste ezaugarri eta paisaje bat gehiago, kasik, ez da. Nitik abesten duzu, baina baita ere, bat gehiago errepikapenaren joera hori ipatu duzu, eta letra hori oso egokia iruditzen zaite gaur egun humanitateak bizi duen egoera bat deskribitzeko, ez nor gara gu, ez? Hipotekak ordaintzen ditugunak, petroleoa xautzen dugunak, eta haiek gutxiago bat garen, bat gehiago gara, ez? Eta nik hor, badirelako hamarkada ezberdinetan errepikatzen diran halako egoeraiek, eta hor Jose Azurmendik, Prometeo Miserablea poesia hori anaian bitartzen duen, eta oso barruan daukat neu bakarrik nauk saietz guztietatik ebakirik dio, ez? Eta hor beste pasartaten aipatzen da, ez? Gizona miserable da, gizona izaten hasteko eskubideen deklarazio bat behar badu, ez? Eta letra horretan ere nolabaiteko gaur egun gizateren klabe gaizto eta zikin guztiek ere aipatzen dira, ez da? Bai, gainera bizi gara, ez? Euskal Herriko finalean Maialen Lujanbiok bota zuen, ez? Desesperantzari aurre egin, desesperantza burrukatzeko mezu hori, ez da? Beste garai batzutan egonda ipar komun eta esperantza handiagoko, ez da, mundua hobetzearen alde eta posibilitatearen zentzu bat, orain oso lausoa dena iluna ez esateagatik, ez da. Orduan nik uste dut horrek areagotzen duela, gero gure norbanakotasunetik ze leku okupatzen dugun munduan egiten dugun irakurketa hori, ez da, letra horren funtzaena neurri batean, ez. Enago ados munduarekin, ez da.
nago konforme munduarekin, baina aldi berean nik ez, ze kokaleku daukat munduan, eta zein paper eta zenbateraino bultzatzen dut munduak segidezan, ze engranaje bat gehiago naiz edo, pixkat hortik doa, ez da, ustez dudana nahi nukena gainerako guztientzat, ez, hoize, sexu berriak askatzea, edo non bizi edukitzea, edo abotza edukitzea, eta, bueno, ustez hainbat gauza baditut nik ere, baina aldi berean bat gehiago naiz haientzat, ez da, hor bai jartzen du fokua haiengan, haiek nortzuk izango lirateke, podere handi horiek, ez da, askotan ez dakigunak ez izen ez aurpegi daukaten. Bueno, aitzin solasera itzulita eta zure ibilbide artistikoan eta bitalean pentsatzen dut Unai Iturriaga saihestezina dela eta horre irakurriko dut berak momentuaten aipatzen duena, ez? Lehen gutarra nintzen, orain nitar nago dio hasieratik bertatik. Ez dadin inor ekibokatu, ez dela hau ezeren osteko zera. Bere zereko zeretik ondutakoa baizik. Bestela esan da, Igorren energia ez dela galdu, ez? Eraldatu egin dela. Azkeneko hori nik esan den. Bai, ez espero dut. Batetik nahi nuen, Unai egotea, nonen popular honetan, zuk ondo azaldu dituzun arrazoiengatik, eta pare bat kantutan koruak ere egiten ditu, eta disko liburuaren sarrerarako baserro berik, ez da, bere hitzak baino, beraz hemendik eskerrak beste behin Unai. Eta, zuk aipatzen duzun horri buruz, beste elkarrizketaren baten esan adukat, ez da, 57 urterekin bi aukera daude, edo guztiz akobardatu, edo ausarta izan, eta uste dut bigarrenaren aldeko autua egin duela zorionez, pare bat urtetako kresitxo bat pasatu duta ere bai, bapateko bertso plazatik ere nahiko aldenduta ibilita eta bizitzaren beste gorabehera batzuekin pandemiaz gain, ez da denoi diguna zer pentsatu handia, eta ausarta izatea erabakitzarekin batera, noski, nahi nuen baita ere, behin ibilbide bat egin eta gero ez edo zerekin ateratzea, eta alde horretatik pozik nago, uste dute energia atera dudala, eta aldi berean, isilaldi bat eta gero piztu dela grina bat, bulkada bat, nire baitan, nire baitatik jendeari, ez, hau eskaintzeko, eta uste dut horren sakonean badagoela eguneroko edonoren bizitza ohikotik aparte, sentimendu bat edukitzea nik egin dezakedan onena eta ederrena, hemendik doala, ez da? Eta oso gaztetatik hasi ginen, eta neurri batean hauxe gara, eta horretan pausu bat gehiago dau. Ez dakidana zenbat gehiago gelditzen diren, ez da? Igual halako lanak hartzen dituan azkenengo aldia da, ez dakit, eta zintzoki diot ez dakidala, ze orain 2 urte, galdetu balidate edo esan balidate gaur honekin egongo nintzela hemen, esango nuen erokeritza joko nuen. Ez dakit zergatik, adin batera iristean infinito baino finitoa gehiago hasten dela buruan bueltaka, ez da? Gustora gongo gineke beste 2 orduz hizketan, baina bukatu gabe ez dute utzi nahi, zerkatu noen kantua izan da, baina euki, badakik, bosgarrena. Halako tristura bat sentitzen da, baina kantu ikaragarri ederra da, eta hori gainez zuen hizkeran dago abestuta. Hain justu ez dago xuxen puntu duzeke onartutako euskeran idatzi da, ez? Ez, etxekoan. Nabaritu dezu lehenengo entzulen aldetik kantu hori iritsi dela? Bai, asko heldu da. YouTubeen zabalduta, denbora laburrean zabalkunde handia euki duen lehenengoa izan da, eta komentarioak sortu dituen ere bai. Uste dut gaiagatik ere badela, eta gaiagatik dago autu hori, ez bakarrik Bizkaieraz, etxeko hizkeran eta hiketan egitea azkenan hori bai badelako oso ispilu aurrean jartze bat,
Zure buruari idazten. Bai, neure buruari, hor elementu autobiografiko askorekin, eta hor bai uste nuela zintzoena hori zela, ez da, zorionez, feminismoak hainbesteko indarra hartu duen garaiotan, izpiluaren aurrean jarri eta norbere buruaren errebizio alik eta zintzoena egitea, ez da, uste dute esan diate gogorra ere badela, triste ere badela esan dit bat ematek. Bueno, ez dakit, nik ez dut tristetzat behintzat jotzen, behar bada, bueno, mingarri eta gordina bada, baina, bueno, hain justu hor nik bilatu nahi dut argi izpi bat, ez da, neure buruaren gandik hasita ikasteko eta hobea izateko, ez da, eta justuagoa izateko, eta hoxe, hemendik aurrera nahiz eta finitoa, infinitoa baino gehiago izan, oraindik ere uste dut adin on batean harrapatzen gaituela lehen aipatutako, ez, gizonok, ez, lehen erretratatutako gizonok, hoxe, hobetzeko eta gure inguruna hobetzeko ere. Bueno, segi dezagun dudatik, kontraesanetik eta baina hitz guzti horiekin plazara ateratzen eta sortzen, eskerrik asko Igor eta zorterik onena. Hurrengoa zuek taula gainean zaudetela elkarri ikusiko dugulakoan, agurtzen gara. Eskerrik asko, segueri, placer bat. Nik religioso ingo, ez dut begiratu, begisegitxioa zemondo zezun ingueltia. Etarra deituko zizun akaso norbaitek noizbait. 2023an min gehiago egin alzaio norbaiti tuitero leporatuz. Etarra gogorra da batez ere eduki ditzaken ondorio penalengatik, gurago tuitero. Zure letrak sartu eta testua zuzena da dio xuxen.eusek. Nola izan cool, moloia, horrela. Gogoratu naiz, Oiana Bartra, bertzokideak behinola burla egin zidala WhatsAppetan ere puntuak eta puntuta komak inkluso ipintzeagatik eta emotikono gutxi, osake ematen du naizela hain moloia eta hain kula. Alabak zurekin dantzara aterako lirateke disko festan? Ez, hamen erantzuna laburra da. Berriako portadan bere burua ikusita zer dio Igorrek, eta zer txiokatuko luke bere morroiak. Egia esan da, bastante impactantea izan zen larun bat hartan Berriako portadan ikustea nita Rafaren burua, eta zer txiokatuko luke, orain ere kamera txupatzen, halako zerbait. Unaik zehaztu du orraztuta eta ezkerrera justifikatuta erakutsi zenizkiola letrak. Zuk horrela idatziz eta ark hori nabarmenduz, ze ondorio aterako luke psikoanalistak. Unaik ezagutzen dago ondo, eta badaki nire bai perfekzionismoaren eta bai maniatismoaren berri. Eta ez daki psikoanalistak zer ondorio aterako luke, baina momentxe orain plaz burura etorri zait, igual bere tira batek nahiko ondo psikoanalizatuko nindukela. Frontman izango zara orain, zein aholku eskatuko zenioke Gariri. Ni Gari zalea izan naiz eta behin honezkero ja estioan ikasi ez diote ikasiko, baina nahiko nuke bere ausardia eta bere egoten jakitea.